nire asmoaz zen pixka bat aurkeztea liburu bat, amaieran pixka argumentatzea ez dut osorik irakurri oraindik itzulpena, Luis Marinen itzulpena, baina bai erdia baino gehiago irakurri dut. Eta, bueno, hau ez dakit gehienok ezagutuko duzue, hau izan zela Pablo idatzitako azken novela, 6. novela azkena, eta bere trayektoria literarioan izan zuen, bueno, arrakasta nik uste dut nahiko, bere hoda guztiak bezala nahiko txikia, baina gure artean, gure gizartean, nik uste dut nahiko ezaguna izan zela novela hau argitaratu zenean. Esan behar du, hasteko, nik bereziki nire tesian, aspaldian egin nuen tesiatan, aztertu nituela 6 novela horiek, ez? Eta bi garaietan, bereiztu nituen 6 novelak. Lehenengo lauak, 80. hamarkadan idatzitakoak, bata lehenengoa, 50. hamarkadaren amaieran egin zuen. Eta, ezagutu zen asko beranduago, eta sarituna izan zen, bigarren saria irabazi zuen novela motza zertamen batean, eta hori izan zen El Kapitan kasu kapitaina. Gero egin zuen beste novela motz bat, ez gaude bakarrik, no estamos solos, honek bai irabazi zuen lehenengo saria, beste lehiaketa batean, novela motza generoarekin. Azkeneko bi novelak ere, bai kronika txikia, baita Odola Oroi, hau azken hau, horiek bat ziren novela motzak, eta beste lehiaketetan ere, sortatu ziren biak. Eta tartean gelditzen diren bi novela luzexeagoak, La cuerda roja, Soka Etena, edo nola itzulik, titulu hori, eta El sumario, sumario bat, zakitxo ez, horiek izan ziren 72an, 74an urtegietan ezagunak, lehenengoa, Soka Etena agertu zen finalista moduan Nadal lehiaketan, baina ez zen argitaratu bere garaian, eta sumarioan ez eta biblioteka breve sagian ere aurkeztua izan, eta aukeratua izan beste batzuekin batera urte horietan ez zuen zer lortu, baina bai zuen sari lortu, baina bai argitaratu zutela garaiaietan, eta zorionez, 74an. Gero, badator etenaldi bat, novelen idazkeran, eta azkeneko biak, bigarren garaia bada kronika txikia eta Odola Oroi novelek osatutakoa, ez? Niretzat novela hau gainera Odola Oroi bada berezik interesgarria, aitortu behar dut, nik Pabloren novelen artean irakurri nuen lehena eta bere garaian irakurri nuen bakarra hau izan zela, ez? Aurrezki kutxak konbokatu zuen novela korta, Premio Navarra de novela korta, izeneko lehiaketa hartan aurkeztu zen, eta irabazi ondoren, ia urtebete bat beranduago aurkeztu zuten lehenengo argitalpenura, beti Pablo Kexu zegoen honekin ematen zuen, eta lagun batzuk ere orduan komentatu zueten ez, batzuk ematen zuela oesteko novela bat, La Fuente Estefania bat, eta horretaz gain, ez egiten zen, oso gaizki egin zuten, bai, adibidez udalako agian oso hori solteak ditu, eta oso erresa da, pixka bat testua zailtzea, ez? Pulp genero, pulp fizio. Eta, bueno, baina, biek osatzen duten ikuste dut kronika txikia, Luis Marinen euskatu dituen bi hauek, bi novela motza hauek, kronika txikia eta Odola Oroi hauek, bi osatzen dute nolabait heldutasunaren
garaia Pabloren narrazio gintzan, novela gintzan, esateko. Ze narrazioetan ja lehenago egin zituen ikuste du nahiko obra, nahiko lan onak eta hain zuzen ere narrazio gintzan nabaritzen da gehiago nola heltzen dena heldutasun horretara, ez? Lehenengo lau novelatik aldentzen da pixka bat eta bi hauek gainera bade dituzte gauza amankomun asko, bietan kontatzen da historia, famili baten suntsipena, Binakur aurrekoan hemen Kristibita familikoaren nolabait desagerpena edo behintzat Binakur azkenean desagertu egiten da, honetan ez dakigu zer gertatuko dena Kristibita hauekin, baina hautze prozesu bat, biak dira famili jauntxoen famili edukakoak biak, eta bietan etxea, familiaren etxe horrek badu garrantzi handia, espazioan eta denboran pasatutako gerrak, horiek ere badaude lehenengo planoan, agian gehiago azkeneko honetan aurrekoan baina. Denbora aldetik, diferentzia handia dago bien artean, kronika txikian soilik kontatzen da 36ko gerraren inguruko gertakizunak, gainera gerra ondorengo gertakizun batzuk kontatzen dira, aipatzen dira, eta honetan aldiz, naiz eta zuk esan duzun, zuk esan duzula, tartekatzen direla 1894ko eta bereziki bigarren karlistadaren eta gerra zibilaren ekintzak, kontatzen dira, tartekatzen dira kapituluetan, baina badira lehenagoko kontakizunak ere hor agertzen direnak eta tarteko zerbait ere badago frantsesen gerratik hasita eta amaitzen da ere 36ko udan altxamenduarekin. Azkeneko pasarteak, azkeneko gau hori eta hurrengo goiza bada 36ko udan gertatzeko gara. Eta horretan gertatzen dena bada azkenean ez dakit spoiler egiten hori, hemen Nafarroan askotan gertatu zena. Atxilotu jende errepublika zale edo, nahiko bitxia dira guztiak, errepublika zale horiek, baina horien hilketa, ez? Nire ustez, heldutasunak badu zer ikusirik estetikarekin, arazo estetikoekin. Antonianak garai haietan izan zuen zena idazle bezala eta garaiko estetikekin hor badago talka bat eta hasierako lau novelatan nik uste dut zalantzak eta desoreka estetikoak agertu ikusten direla. Berak bazuen berak Antoniana horako zena, ez dakit espresionista izendatuko nukenik, ez? Valle Inclán beti onartu zuen bere eredu moduan, gero Faulkner ere, gero Dostoievski ere, beste idazle klasikoen artean, horiek ziren bere idazle kutunenak. Eta, nire ustez, baina, karo, hiru horiek ez ziren oso gehiagotzen, 20. hamarkadan zegoen literatur joera nagusiarekin, eta hori da errealismo sozialarekin. Orduan saiatu zen, bereziki novelan eta sokarten alako errotan, bietan saiatu zen bi orientazio horiek, bi estetika horiek adosten, baina nik uste dut
ez zuela oso ongi lortu. Aldiz, 70-garreneko hamarkadan zituen azkeneko bi nobela hauetan, Kronika Txikia eta Odola Oroi nobeletan, zuen beste konfiantza bat bere indar literarioetan, ez? Eta nik hori tesian azaltzen duen, ez? Nire ustez, klabea dago aurrerapen edo heldutasun prozesu horretan, klabea dagoela nire ustez urte horietan egiten zituen artikuluetan. Artikulu horiek argitaratzen zizioten Diario de Navarran, Las tierras y los hombres, saia artikulu horrenpean, eta horiek idazten hasi zen 1972an, eta kolaborazioek amaitu zituen 1977an. Eta hasierako artikuluetan, oraindik ikusten direnak badira ohar kostumbristak edo deskriptiboak, pizkanaka sartu zituen nolabait ipuintxoak hor artikulu horietan, eta pentsatu behar da zenbat urtetan igandero argitaratzen zituela, astero idatzi behar zuela bat, edo batzutan igual aste batean bi idatziko zuen, baina beti batzuen lan hori egiteko zuek ezagutzen dira bereziki, ezagutuko duzue ongi nola egiten zituen, nola idazten zituen artikulu horiek, eta hor ipuin horien artean beti biltzen zituen gertakizun bitxiak, normalan iraganean gidortzen zituen 19. mendean edo mende hasieran eta horietan, eta gainera narrazio teknika, lexikoa, sintaxi oso aberatsak ziren, oso gero bai Kronika Txikian baita Odola Oroi nobeletan agertzen dugun estiloa hor ja gauzatzen da. Nola bai, nik kalkulatzen dut, 78an ja badu egina bere estilo propioa, berea, eta beste inorena ez dena. Onartu behar da, garai haietan, urte horietan, 70. hamarkadaren amaieran, gaztelaniazko literaturan bazegoela ematen ari zen aldaketan dio, orduan hasi ziren nabarmentzen Hispanoamerikako idazleak, eta horiekin parekatu zuten hain zuzen ere novela hau agertu zenean. Nafarroako Iruñeko aurrezki kutxak antolatu zuen sari horretan, lehiaketa horretan, epaimailan zeuden hiru pertsona ezagunak, Victor Manuel Arbelo alde batetik, eta beste aldetik Jose Joaquin Arazuri eta Raudela Garrido, Gipuzkoako novelagilea. Eta Victor Manuel Arbeloa epaia zabaldu zenean, jende artean aipatu zuen, bere ustez bazela nolabait García Márquezen, gure García Márquezela horako liburu hura idatzi zuen egilea, ez? Gero, Pablo Antonionak berak nabarmendu zuen bera bereziki Follneren eragina hori onartzen zuen, eta, klaro, Follneren eragina dago realismo magikoaren estetika horretan, ez, bereziki. Eta hain zuzen deklarazio horietan Antonianak nabarmentzen zuen berarentzat maizurik handiena baina inklazera. Eta estiloan, bere hizkuntzan, eta aipatzen zuen nola baina inklanek erabiltzen zituen hitz batzuk berak entzuten zituela bere herrietako nekazarien ahotan, gizontzarren ahotan, eta horiek zirela bere inspirazio nagusia. Beste aldetik aipatzen zituen paper zaharren bera idazkaria lana zuen, orduan bere lanean aurkitzen zituen
paper, redakzio formal berezia zuten paper horietan ere inspiratzen zela gero bere sintaxia lantzeko. Horretaz gain, uste dut novela hau ulertu daitekela ongi edo hobe ezagutzen bada testuinguru horretan, garaiko testuingurua, transizio garaia. Eta transizio garaio horretan Pablo izan zuen harreman handia Jose Maria Jimeno Juriorekin, hor badaude gutunak, bien artean, kolaboratu zuen Jose Maria Jimeno Juriorekin bi gauzetan. Lehenengoan izan zen Errepublika garaiko Euskal Estatuaren inguruko investigazioa egin zuena Jimeno Jurio, eskatu zion Pablori bere herri horietan, bere zonaldean, udal artxibategian ikustea, nola tratatu zen asuntoa, eta gero horietan ere, udal artxibo horietan eskatu zion beran bigarren investigazioetan gerra garaiko errepresioa nola agertzen zen, hildakoa agertzen ziren, nolakoa agertzen zen hori. Eta, nik uste dut bigarren gai hori baduela bigarren ikerketa hori baduela zer ikusirik gure novelarekin, ez? Gainera, irakurtzen baduzue, ezagutuko duzue guztio, Navarra 1966, La Esperanza del Terror, liburuan badakizue oinarrian daudela, gero Altafaiak argitaratu zuen liburu hori, baina oinarrian daudela Jimeno Jurioren ikerketa hori, eta hor agertzen da, aipatu egiten da, beste batzen artean Pablo kolaboratzaile gisa. Eta liburuetan egiten dena, bada, horretu herri-zerri represioatuak eta hilatuak ez. Jo nahituko dut, itzulpenarekin zerbait esan nahi nuen. Lehenengo gauza, hartzen dugu eta hasiera batean, jakin nuenean, izenburua zein zen, geratu nintzen, baina nik uste dut oso adierazgarria, eta eufonikoa dela titulu hori. Eta, claro, relato cruento, izenburu horretan, nabarmentzen dena bada kontakizena. Eta hemen, oroimena, eta, aldaketa hori ditzen zari, ongi dagoela. Gero, aurkitu dena, hasieran aurkitu duen bakatsa, gero aipatu duzu bizka batez, bada eskaintza hori falta dela. Eskaintza, Elbira emazteari eta Pilalabei egiten ziren eskaintza, ez? Eta gero iruditzen zait, ez dut, dortu dut ez dudala osorik irakurri, baina berdia baino gehiago bai, eta oso itzulpen aberatsa iruditzen zait, alde batetik, lexiko oso komplikatua da, nire ustez, askotan Antonianaren nobeletan eta itinetan bintzaren dutasun estilo horretan oso lexiko aberatsa da, hitz asko badira hitz zarkituak eta iruditzen zait oso komplikatua ez itzultzeko. Baina gainera badira ez dira hitza horiek badira beti zehetasun guztiak emateko nahian, ez? Tresnak agertzen dira edo jantzkerak edo altzariak, lanbideak, horako ez dira, eta lexiko abstraktoa inoiz, baizik eta oso zehatza, oso kompletua. Eta, claro, horren bitartez, lexiko horren bitartez, nolabait erreskatatzen du iraganeko gizarte eta giro horiek, ez? Eta baliabide estilistiko nagusia da Pablo Antonianaren
narrazio gintzan. Eta Luis Mari uste du, euskaraz emateko egin behar izan duen lana kristonak izan entzela, baina, bueno, lan intzela egin du horretan, fijo, baina gero nabaritzera oso nik pentsatuta dagoela. Eta gero sintaxia bada, beste zailtasun bat, esateko. Askotan Pablok egiten zuen aseretasun guztiak, oie guztiak, adibidez, pertsonaien esanak sartzen dira zuzenean narratzailearen testuan. Askotan perpausa talentetikoak ere agertzen dira eta esaldi luzeak ez beti, baina askotan esaldi luzeak eta oso konplexuak agertzen dira periodo bihurriak eta zailak jarraitzeko, nik uste dut Luis-Marik egin duela lan ederra ere honetan. Aitortu behar dut gainera, jatorrizko bertsioa, gaztelaniazko bertsioa, ez dela bat ere erresa. Zer nahi du, seguro, itzulpena irakurri behar dela, seguro, irakurle normal batek irakurri behar du oso adi egon eta oso arreta handi batzutan bitan irakurri behar da zerbait ongi jartzeko. Baina, klaro, eske originalak eskatzen du hori, ez dago horretan, ez dago zalantzarik, ni aitortu behar dut, originalekin ere, ez da, Pablo bidazten zuena, bereziki bi novela horretan, ez zen bat ere erraxa erakotzeko, eskatzen zuen oso irakurle aktiboa, azkenean goi mailako esperientzia literarioaz gozatzeko, hori da gertatzen den. Animatzen zentuzte, euskal bertsioa ere hartzera, gozatzera ere. Novela pasatuko dut pixka bat, oso gainetik, nola garatzen da gero. Hemen esan duten bezala, elebrio honetan, familia baten historia kontatzen da. Bi episodio berezten dira nagusiki, bigarren argizaldia, eta 36ko gerra, baina bueno, Pablo beak esaten zuen bezala, 36ko gerra azken argizaldia izan zen. Berak askotan konparatu egiten. Izan ere, elementu berberak errepikatzen ziren karlistaldi guztietan esaten zagun, jainkoa, aberria eta erregeak hori ziren nolabait esateko guztia moitzen zutenak, egoerak zorrarazten zituztenak. Berak hori oso garbi azaltzen du odola horreko bazterro batean. Karlistaldi bera, dekoratu bera, dena xehetasun oro prestatuta. Eta 36ko gerrak buruzari da. Esaten du, karlistaldi bera. Ez du aldaketatik ikusten. Historia bera, bi pasabizontaran edo sortzen da. Lehenaren eragilea bortxaketa bat da. Madrilgo armadako militar bat, kaporal bat, da bortxaketa horren eragilea. Eta horren atzetik ondoren latza etorriko da. Zehazki, personaia nagusia den Aita Jaun Pantxo den Mendekua. Mendeku ankerra, zentzugabe eta zoroa, hau da. Gerra egoera baten barnean, beste gerra partikular bat bizen persona baten mendeku nahiak edo bultzatuta. Horren ondotik Aita Jaun Pantxo personaia nagusia gerra ekintzetan mobiliko da, adibidez Rosa Samaniego famatuaren partidan zerbitzatuko du, hau da, gerran partaidetza aktiboa izango du, baina helburu bakarra du. Berak esan bezala, hitzez hitz aipatu duten. Madrilgo armadako Rodríguez abizeneko kaporal batik jazartzea
harrapatzea eta odol ustea. Testuak ikusten da oso, baliortatik oso xamurra ez dala, oso osoa ez dala. Odol ustea da azken batean helburua. Bigarren pasadizua, bigarren pasadizuakan, 36ko patxamendua kontatzen batez ere. Patxamendua nola prestatu zen, jendea nola rekrutatzen zuten, ekintzak nolabait nola antolatu zituzten, edo nola antolatu nahi zituzten. Bigarren parte hortan ere, famili bereko beste personaia bat, da elementu nagusia. Lehen zan aita Jaun Pantxo, horren da aita Manuel Arrizibita familia. Eta bigarren pasarte hortan, bigarren pasadiz hortan, biktima batzuk ere badira, izen eta guztiko. Izen berezi xamarra duziko izenak, ez izenak. Isasko, Surko, Itxita, Zankabeten eta Larrotxo. Hoi erie, nolabit, egoera sufrituko dutenak. Azkenean, liburuan, esan dezagun azkeneko gertaeran hil bat gelditzen direnak edo hil dituztenak edo, nahiz batek ides egiten du, liburuan zehar, kronika txikien bezala, azaltzen den elementu nagusia, hemen epatu duten bezala, gerra da. Nahiz eta gerra hortan parte hartzen dutenek, ezakiten oso argi zergatik egin behar duten gerra. Hemen, beste gara batean, hori esaten du. Konspirazioko soldadu talde txiki eta klandestinoaren izenen batea hasten da. Nekazari txiroak kainoi bazka. Neko definitiboa da hori. Nekazarien jende pobreak ze funtzio bete behar duen gerra hortan. Kainoi bazka izatea. Ez du ezartarago. Beste nire bat egin gizu. Beste elementu bat, nolabait esateko jende pobre eta ezjakinaren miseria. Baina miseria fisiko eta morala azaltzen da. Adibidez, adibide bitartez horretu ulertzen dira gauzak. Morroiek nagusiari esaten diote. Hiltzeko agindu bizagu berorrek Don Manuel eta hilko dugu. Hau da, gerra batean jendea hiltzeko zeukaten arrazoi bakarra zen nagusiak agintzea. Ez zekiten zergatik hil behar zuten, zergatik parte hartu behar zuten gerra batean. Bakarrik nagusiak agintzen badigu, hilko dugu. Nahiko zintzu gabea. Beste elementu bat Elizaren jarrera da. Elizak gerra egoera horietan ere parte hartzen du, alde batean jartzen da argi eta garbi. Eta hori adibidez, beste adibide batekin, testuan literal daun beste adibide batekin esango dizuet. Horrek dira, egoera batean adibidea, momentu batean, esaten, gerra ekintzetan hasi behar dugu, baina behar dugu jainkoaren hitza edo zerbait hori justifikatuko duena erlijioaren aldetik. Eta apaizak, ez apaizak asuntan, baina literal esaten du. Elizaren hautsak hitz egin du. Eta gaurtik aurrera, etenik geratzen da 5. manamendua, ez hiltzekoa. Hori eta zera, aipatu hau ezein, gizakiaren barren-barreneko beste zemai gauza ere azaltzen dira, baina, esango dut. Odola hori, elementu hori ez guztietan, batez ere,
historia klase bat da. Antoñanak historialarien ez izan arren, eskaini zigun klase bat. Behar esan bezala, herri karlistari buruz ez dakigu askorik. Ez askoz ere gehiago, eta askoz ere gehiago ingar denuke. Nola bizi zen, zer amets zuen, nolako sufrimenduak pairatzen zituen, nola egiten zion aurre bide gabekeriari. Ez baitu inoiz memoriarik idazten. Eta novela honetan, Pablo hori guztia azaltzen digu. Eszena bakoitzaren deskribapenean, historia zati bat eskaintzen digu. Herriak nola jo zuen gerrara, pulpitutik gerrara jotzeko esan ziotenean. Nola erantzun zion nagusiari, morroi edo zerbitzari lehian gisa, nagusiak gerrara ditu zionean. Naiz jakin ezaren, gertakera horien atzean, movimentu azken partean politiko bat zegoela. Antoñanak oso zehatz erretratatzen du garai bateko gizartea. Nagusi eta morroien, nagusi eta mandupekoen arteko, morroiak baino gehiago mandupekoak ziren. Harreman desorekatua, mundu tradizional batetik mundu aurreratuago batera igarotzeko jartzen ziren trabak. Landa munduaren antolaketa sozialare erakusten du, nolabi esaldiak, liburuko esaldiak oso esanguratsuak dira, oso zehatzak dira. Toñok esan duen bezala, ez da galtzen totakeriak, gauzak zehatz esaten ditu. Adibidez, landa munduaren antolaketa sozial hori erakusteko, esaldi bat. Amandreak bere morroietako edo zerbitzarietako bati esaten dio. Izasko aiz, izasko zan persona duen ez izinan. Bai Andrea, eta gurea aiz badakik. Ze harreman gasa zegoen, gurea aiz. Nagusi eta mendekun artean nolako harreman bereziak zegoen. Dena gara, esan dut, historia kontaketa bat dala historia eskola bat, edo irakasle bat. Baina, hontan, Antoñanak sekulan ez du liburuetako historia kontatzen, ez digu kontatzen generalak ze ekintza egin zuen, edo kapitainak ze konkistatu zuen, edo olakorik ripatu ez du egiten iaia. Bakarrik, gerraren latza azaltzen ditu, herriak sofritutako gozea, zentzugabekeria, moturrera eramarako izan miseria. Jendearen bizimodu errukarria izan dezagun. Hau da, beti bezala, galtzaileen ikuspegia azaltzen digu. Galtzaileen ikuspegia jorratzen dugu labait esateko. Berdin da, ze bandotan ari garen. Izan ere, novela hauetan ez da bereizten bando batekoak irabazle diren beste batekoak gatzaile diren. Danak die, miserable, danak die gatzaile. Hori oso ondo azaltzen da pasartetxo batean. Zortzi lerro dira, baina irakurri ingo dizizuet ikusteko nola definitzen zuen Antoñanak egun haietako egoerak eta giroak. Hontan, hiru esan dezagun gaizkinek hola definitzen ditu novelan. Harrapatu dituzte, beste bi persona, beste bi soldadu, beste bando batekoak. Ez dizut esan, zein dan bando bakoitzeko berdin bat. Eta elkarrizketa moduko bat bat. Soldaduen izkera eta hiru gaizkinena
elkarrekin biderren, tragoska pare bat egin, eta elkarri eskuak ikusi ondoren, berdina zen. Hizkuntza keinuzko edo laburra, beroa, graziaz betiriko hitzez josia, eta lotxagabea ere bai zenbaitetan. Gaizkinek ulertzen zieten itxura eta galdera egiten zieten. Eta zuek nondarrak zarete, eta zer lanbide duzue, sinesten alduzue gure Jainko jaunarengan, balduzue non errenditu, bitxia kontua, bat zetozen goitik bera, batzuk eta besteak berdinak izakin, eta gauza gutxi bereizten zituzten. Horrela, gaizkinek bere identitate galdua aurkitu zuten gerrako bi presorengan. Zeini artean bizirik zirela, uhalak, uniformea eta botak kendu behar zizkieten. Larrugorririk utzi, gaueko lekuren batera eraman eta balazoka jose. Hiri tuberkulosoa edo zenbat zenbabiderik ez duen zaldia bezalaxea. Ustet, pasarte horrek nahiko ondo laburtzen duela, Pablo Antonio Macri buruzoan zehar erakusten digun ikuspegia. Erakutsi nahi digun errealitate historikoa. Ez dut uste aparteko azartenik behar duenik. Errealitate hori azaltzeko lantegi latza. Antonianak izkera zorrotzea, etoneko esan duen bezala, izkera zorrotzea gaitetzen du, gogorra zerbaitetan. Eta idazlea, ez idazlea xehetasunetan murgildu eta lardazkan askatarako, ez. Baizik eta ziera bestela gauzak argi eta garbi azaltzen dituelako, soberako apaingarri gabe, baina ordea izkera aberats eta zehatzez. Egoeren deskripzioak goitik bera eginez. Ez baititu gertaerak hitzen ditartez osatu nahi, biren bezala kontatu baizik. Horregatik, esan daiteke, odola horrik historia irakaspen bat izateaz gain, hizkuntza irakaspen edo hizkuntza eskola bat ere badela. Beste garai bateko edo batzuetan beste mundu batekoa dela irudituko zaigun bateko gizakiak, bizimoduak eta adierazpenak aurkezten dizkigulako. Mundu horren gainean zure jakintza enziklopedikoa eskente diguna. Hori da pixoa dugu. Itzulpenari dagokionez, hola, toneko son bezaldu, alterrik danik esatea. Zaila da, horrelako tesoak itzultzea, sintaxi aldetik konplexuak direlako. Nik esango nuke, kronika txikia nire ustez are zailagoa badela, odula hori gano. Baina oso elementu importantea da, ipatu dezutena, lexikoa. Oso lexikoa beratxa baliatzen du. Askotan, klaro, gu landa mundukoak ez garen nuka, zenbait hitz ez ditu ezagutzen. Nik lehenbiziko aldiz, hemen Nafarroan ezautu da dezue, baina panikasilla, irakurri nuena esaten, zehote da panikasilla, eta iztegitan nek ezakituko dezue panikasilla. Pero azkenean jakin nuen, zertan, egituko matreka edo erberaz. Gero, kuriosa da, panikasilla, iztegi batzutan, aipamen bazterreko batzutan, panikesa, panikesilla, pan ikeso. Eta gero, ez da, hori gazta. Zegin, hori gazta, hitza. Eta hori da, como da, zantzu, bitxia da, zirtza, pan ikeso igual izango da, animaliak kolorek artitik, kolorek artitik, hola, lexiko aldetik, zaitasunak hola, isa bat azaltzeko, adibide, pare bat adibide. Hora aipatzen du erderaz horrezioan, el caballo estaba enfosado, uste jartu du erderaz. Enfosado,
zulo batentan sartuta haute dago, edo ez dezu gara gulertzen. Gero, azten zera investigatzen, eta ikusten duzu, infosura gaitz bat dagoela, eta hori gertatzen zaiela zaldiei, garadar gehiegi jan dutenean, ez dakizzer, rezentasuna bat, eta hankatan edo, patxetan edo, gaixotasun bat sortzen zaie, eta hori da, estar enfosado. Azkenean, aurkitu nuen hitz bat euskeraz, aipamen bakarra aurkitu nuen, garadartuta. Garagar gehi jatea baldin bada, garadartuta egon dira. Baina, bueno, investigazio lana ondixabara izaten da. Beste bat ere baldin eukarimen minatela, beste bat adibidez. Eiztaririk baldin bada hemen, igualak egiten duzko ez zegoen kazar kontengarillo. Hori, erderaz omen da, eiztari jendea jakitu du, apegu bateo, erreklamo bateo jartzen da, zela ibatzen erdia, nola ditu esateko, zerbaiten gainen, eiztaria izkuta egiten da, eta animaliak inguratzen dienean, erreklamo edo apegu hartara, tiro egiten dien. Claro, egun esaten dit, morroietako batek esaten dio nagusiai, no, yo solo cazo pajarillos edo cojo pajarillos, y cazo ratas con tanganillo. Arratu jangratzeko, zerbait jartzen duzenean, eta tiro egiten dio zerretik, ez du zentzu hondirik. Claro, are gehiago, hori esan ondoren, morroi horrek esaten duenean. Nik ez dakit tiro egiten sekulan ez dudalako egin. Orduan, tanganilloan tiro egiten da. Horrek esaten du tanganilloa erabiltzen dula, eta ez dudala tiro egin sekulan. Nola kristoa batzen ditu arrotuak. Eta kontua, azkenean aurkitu behar hitzen bat hori adierazteko. Hitz bat aurkitu nuen, gaukarez banago sakabia. Euskeraz, eta sakabia omen da, egurrezko trampa moduko bat arratoiak egurran azpian harrapatzeko. Eta esan olako zerbait izango da. Baina zaitasunak lexiko aldetik horri guztietan dozenardi bat. Topatzen dut. Orduan, alde horretik lan handia esatzen da. Zitaxia hori badakegu, konplexua periodo luzea. Ja, esan dezaket, kronika txikian pino itxuta, relato kuentoko edo odura horreko periodoa gira zaizkit luze iguitzen. Claro, oso luzeekin oitzuta, gero semura, ahetik zaizu bestea. Baina bai, zaintasuna odura horretik oso hondik da. Eta gira esateko, ez da nizere gehiago esan. Tituloa justifikatu. Tituloa justifikatu, bueltasko manizio, Convento odoltsu. Relato kontakizuna. Kontakizun odoltsua. Ez nion musikarik ikusten. Esan nahi, igual, relato Convento erderaz, horrek badu indar bat, adierazkortasun bat, baina kontakizun odoltsua euskeraz oso triste iruditzen zitzaidan. Eta esan, relato, Toñok esan dut betzela, relato relatatzen da, kontatzen da, oroitzen da zerbait. Ikusi dana eta oroitzen dana. Hortik dator oroi. Eta Convento, odola. Odoltsu jarri gabe, odola. Odola gogoratzea. Izan ere, liburu osoan gogoratzen dara lehen ekintzatik. Hor, 8 soldadu edo odoluzten dituzten. Bukaera arte, hor bezatzen nahi persona hitzen dituzte, dana odola da. Odola da. Gerra ekintzak, bueno, ez dira danak gerra ekintzak, baina, bueno. Odola da gogoratzen dana eta kontatzen dana. Beti, odolaren inguruko historia egitea. Hori dati, izan dira posibilitazio. Ez deri gabe, kontakizun odoltsua oso triski iruditzen. Esan nuen da, igual, pelikulatan egiten duten bezala esan, titulo originala ez da gizar, eta erdera zeinen ikusten dugu, eta ez duzer ikusirik, pixka bat entzea. Baina, batek esan zidan bezala, lizentzia literaria.